egiten ikusikuna ziren zuzenak, eta hauek zarapatzen dituan, eta azkenean ondorio bat ikusiko. Zara zuzenak dira pertsonak, enpresak zuzenak zarapatzen dituzten zara. Pertsona fisikoa errentagaineko zerga zerga zuzenak, eta urtero udaberria aitortu egingo dira. Eta kanpainarekin batera izan da. Eta honek zarapatzen dago, pertsona fisikoaren errentagaineko zerga, edo PFE-da, urtenatu diren Gipuzkoan egotzen duten pertsonek lortutako errentak ganatzen dago. Eta hau kalkulatzen du, zera kalkulatzen da ordaindu beharrekoa, honek dago hori bat, da hori da doka beste lehen batzuk, eta oso diosu, orduan ondo egutzen. Sozietateen errentan gaineko zergak, edo SZ, ia, zerga izan pertsona dauka, eta nintzen dute zerga da. Zer zergatzen da, zerga honek, subjektu pasiboek lortutako errenta mozkina markatzen da. Merkataritza sozietateek ordaintzen dute lortu dituzten eteekin. Eta horien araberakoa da ordaintzen den zergatzen. Ondasun erdiminez gaineko zerga, OHZ, hau teknikoki izaera duen zuzeneko tributua da. Eta Gipuzkoako lurralde historikoko dozein udalerria kokatuta dauden hirienez landatak zein hiritarria zekartzen. OHZ hau, ondasun ikiezin hiritarren balio katastala zerrapatzen dago. ODZ edo Onartza eta Doantzen gaineko zergak izaera zuzena du eta pertsona fisiko kosturik gabe lortutako ondare gehiaguntzak zerrapatzen dago. Zer zergatzen du, herentziaz edo beregapenez beste edozein tituluz ondasunak eta eskubideak eskuratzea, ondasunak eta eskubideak eskuratzea doaintzat, eta bizia seguruen konzentratuen onduradunek jasotako zergatua asegurua kontratatu duena eta onduraduna pertsona bera ez bada. Aberastasunaren eta fortunandien gaineko zerga, 2013-tik gaurretik aberastasunaren eta fortunandien gaineko zerga etortzen da. Eta zergatzen dago, pertsona fisikoaren aberastasuna zerrapatzen dago, eta pertsona fisikoaren aberastasuna haren titularritzapenean dauden ondasun eta eskubide ekonomiko guzti eratuko dute. Horien balio gutxitzen duten zamak eta garrak zein pertsona fisikoa dituen zorak eta obligazio pertsonalak kentzen dago. Eta honekin batera,